urtea amaitu aurretik La hormiga atomika liburu denda lekuz aldatuko da. Baina ez da soilik leku aldaketa hutsa izango. Azala aldatuko du, mutatuko da, eraldatuko da. Ez dute txiringito pribatu bat nahi, ez dute jabetza korporatibo bat nahi. Iruñeko aldezarrean erdian etorkizunez jantzitako zamauntxi bat nahi dute. Eta horretarako, lokal berri bat prestatzen ari dira, non liburudenda bat izango den, kafetegi bat, jatetxe bat, eta ekimen ezberdinak egiteko areto handi bat. Lokala handituko dela, gure apostua sakondu nahi dugulako. Alegia, lau bider handituko da espazioa, jatetxea izango dugu, liburudenda asko biderkatuko da, eta bereziki azpimarratu nahi duguna da, orain gauden areto honetan gauza asko egin ahalko direla. Hitzaldiak, liburu aurkezpenak, asanbladak, filmak ikusi ahalko dira, txotxomiloak, hori da. Orduan, apustu honek zentzua dauka gaur egun historian irekitzen den aukera honetan, bai maila lokalean eta baita ere mundu mailan gauden krisi hau aprobetxatzeko eraldaketarako eta eraldatzeko uste dugu ezinbestekoa dela honakoa bezalako espazio bat hiri honetan. Bestea beste, datorren urtean beteko dira 10 urte Euskal Jai itxi zenetik eta 15 urteotan espazio asko galdu dira Iruñerrian, bai fisikoki, baina baita ere administrazioak traba handiak jarri dituelako talde kultural, sozial eta politikoen ekitaldietarako. Horrez gainera, liburu denda laukoestuak balioko du dauden gatazka asko ilustratzeko eta baita ere laguntzeko. Uste dugu oso momentu garrantzitsua dela hau formazioari lotua, eztabaidari lotua, eta orain arte antolatuak egon diren gizarte mugimenduak eta sortzen joango direnen artean eztabaida hori sustatzeko. La hormiga atomika liburuak 2006ko urrian batzen hasi zen hiriko politikan liburuekin eragiteko asmoz. Urtebete beranduago ireki zuten momentuz erabiltzen duten lokala. Lokal berri hau Iruñeko bihotzean dago eta aurreko fasearen apostua mantendu nahi dute. Metropoli mailako dinamika errebeldeak sustatu, erakundeen arrazakeriari, txiroen arteko gerrari eta lurraldearen suntxiketari aurre egin. Erabilera anitzeko gela konpondu nahi dute bertan bilerak, asanbladak, jardunaldiak, antzerkia, zinea edota erakusketak egin daitezen. Eta horretarako, finantziazioa behar dute, horrezagatik jarri dute martxan crowdfunding bat. Izango dela bide bat finantziatzeko gure areto goiko aretoa izango dela guretzat ere gure bihotza eta gure birikak, ez? Eta orduan orain abian jarri dugu crowdfunding kanpaina hau atontzeko, konpontzeko, hormak karrakatzeko eta berriz ere margotzeko, txukun jartzeko. Crowdfunding kanpainan, kanpainak berak goteo.org-eko kanpainak egituratzen duen bezala, bada gutxieneko kopuru bat, 20.000 eurokoa, eta horrekin atonduko genuke, eta baita ere bada beste kopuru bat, izan daitekena oberena, ez? Eta oberena 40.000 euroan jarri dugu, eta hortara iritsiko bagina, ba izango genuke aldi berean interpretatzeko kabina bat, eta aurikular sistema, eta bestelako onura batzuk. Crowdfundingak funtzionatzen du webgunearen bidez, baina edozein kasutan eta esaterako kopuru handiagoak eta maileguan utzi nahi baditu inork, badu bidaztea info@hormigaatomika.net helbidera eta horren emango dizkiogu argibideak eta hartuko dugu kafe bat eskuzabaltasuna zifra handietan dutenentzat. Edozein kasutan eta goteo.horregen bertan badira baita ere ekarpenak diruarekin zerikusia ez daukatenak. Eta gehiago daukatenak jakintzarekin eta gauzak egiten jakitearekin. Eta orduan badaude aukerak, webgunean laguntzeko, itzultzeko, margotzeko, eta bar, ez?